Ai, ama, zenba jende daun, hemen barruan. Guazen, torren erekin. Barroño, torren. Ei, eguerdion lagunak. Eguerdion. Zer meu zaudete? Ondo. Dena ondo? Mentxe. Ikusten dezu zenba jende daun. Gure saioaz gain, beste saio bat ere grabatzen ari dira hemen. Xabi, nun dago, bueno, Xabi da beste danak, nun dago naia? Oraindik ez da etorri berezei gaude. Ta? Noiz etorri behar zuen, ez gendun behakin grabatu dira. Dagoeneko ja hemen. Ai, ama. Bueno, lagunak, adi, zehatikan nahian ametsa betetzea goaz, eta ontsi hasiko geha. Dut naia iritsi dala. Torri, guazen. Ei, bikote, kaixo! Kaixo, ba. Kaixo, naia, zer moduz? Ondo. Bimos emango izkazu? Ze ondo, Xabi, ondo, egia da zure ametsa dala nirekin zukaldatzea? Bai, Benetan, asko gustatzen zaizu zukalden ibiltzea? bai. Ze ona, Xabi, gainazu, potxe eta lotxen, aurtengo saioan ibiliko zea, umetxoen desirak betetzen, Oida, ezta? horreko temuralditan aur talentudunak aurkitzen, eta orain, gaur nahiaren desira betetzen. Bueno, naia, hamburguesak gustatzen zaizkizu? Bai, Ba, ingoitugu bi motatakoak, arraianak eta aragilanak. Eta aldi berian ondo pasa, ezta? bai. Bota bostekoa. Guaz, Venga, Xabizon, guantxe gea. Eta ja, guapa jarri diozu, guapa. Bai. Bai? Ba, guazen zukaldatzea. Guazen. Venga, torri, onna! Postu, un behar dugu, Ea. Kaixo lagunak, eta eguerdion naia, eta Xabi. Zer modu zaudete, zukaldatzeko prest esan den bezala, ezta? Ja, dotore jarrita, esku garbituta, eta esango izuen nundin noa ibiliko gean, errezeta hoiteko garean, bale? Esan den bezala, bi hamurrez egin goitugu. Bat, arraiana, honet txuleta emateu, ezta? Bai. Ba, ez da txuleta, akizu zer dan? Zer da? Zuek? Atuna. Atuna. Atuna lomua, bai, atuna ondit jasan, Gustean bezala. Ja, ikusten. Baina, aragilanak haue dia. Eta hemen dakau txekorran aragila. Eta hemen ningo deuna da, arrautza jarri, salsa inglesa botako dio, irugilarra puxketetan ningo deu, bi bai, eta beste bi ingoitugu lapikotik pasa. Eta bertan nastuko deudana, eta horrekin gero bolatxo egingo ditugu, bolatxo sartaian bota, aplastatu, gazta jarri, eta hoi jarriko deu, ogilan barruan. Lau ingo ditugu, arraianak, eta lau aragilanak. Ingo deu, ebaki, gazta krematua jarri, hamburguesa, xigortutako irugilarra, eta itxi. Eta holako lau ingoitugu. Osea, ondoena portatzeana, bi jangoitu, bale? Eta beste lau ingoitugu, arraiana. Arraiana iteko garaian, ingo deuna da, aragilare bai txikitu, txiki ingo deu, bertara botako deu soja pixkat, botako deu tipulina, txikituta, tipulin adarra ere bai, eta jengibre pixka raiatuta. Gatzan puntua garriko deu, nastuko deu, eta berdin ingo deu. Bolatxo batzuk ingo ditugu, sartaira gota, aplastatu, huelta eta huelta, eta ogilan barruan sartuko deu, eta honei ogilan ez diogu gazta mango. Honei ingo diogu maionesa berezi bat, hemen dakau siapia, dakau ospina, dakau soja eta arrautza olio pixkatekin maionesa prestatuko deu, eta alde batian da bestian maionesa mango jau. Eta gero zingo deu, hamburguesa jarri, eta hemen dazkaun, galeperran arrautz txiki hau bai prejituko deu, eta arrautzatxo jarriko jo bakakoitzai, bale? Vale. Eta hau honea, eta hau honea. Eta hamburguesa hoi laguntzeko, ingoitutu patata batzuk, chips patata batzuk, bale? Patatakin eta patatakin. Hau da patata gozua, eta hau da patata normala. Ingo deu zuritu, zuri gailuakin ateako ditugu tira mordo bat, prejituko ditugu, eta lagungarri jarriko ditugu, ados? Oso ondo. Ba, hau esan da, lanian jarri biharria. Ungo zea, masatxua nazten hemen hamburguesaiteko aragilana? Edo patata zuritzen, ozerrekin moldatuko zea hobeto? Taneko presta horrena, ja, oso ondo. Bueno, nik hemen jarriko txuko bilanak, eta zuen bilen artean banatu bakoitza beria. Hemen batein, sartu bihar dio, arrautza, sartu behar dio, saltza hau, saltza inglesa deitzen da hau. Eta zapore asko daka.
pixka botako jo, bale? Erdila hola. Arrautza, eta gero, irugiarrain bihar dana da, kenduko jo hemen dakan, tira gogortxo hau, azala dala, gainuntzekoa txiki-txikin, eta bertara bota, bale? Ze, labana zenek, imoituko labana. Venga, ba, hau zure gotu orduan, Xabi? Xabi Sound. Xabi Sound. Musika ekarri alde gaur honea. Ba, gaur justu ez, Ni katxi damar. Gur zukaldian musikak inibitzea, gustatzen zaigu, hombre. Zuri ere bai, zuko etxian jartzen lezu musika eta entzuteko. Bai. Ze, guazen ez zaizu gustatzen igual. Bueno, seguru asko ikustezula, ez da? Nire bai alaba badakat, 7 urte dazka, eta horri biltzen da dantzana, koreografia danak egite. Zu seguru ere bai ez da? Bueno, hau zurituko zu, gero uretatik pasako deu, garbitu, eta gero ja tiratxoa moztuko dituzu, bale? Zuritzen desunean abisatu. Eta nik ingotena da, arraianak mozten jun, eta goxatzen aldi berian. Bueno, naia, zure ametsa betetzen, naizea, ze? Piskat urduri gaude? Bueno. Bai, normala da, piskat urduri gotia. Nire banago, piskat. Zure bai, Bale, ire, bai, musikakin ikusia, baina labanakin inoiz ez diat ikusi. Agian hobeto, Agian hobeto, bale. Bueno, naia, nungo basea? Oñati. Oñatikoa, ona. Opa, Oñati. Bale, Oñatin, da zenbagarren mailan ibiltzen zea? 6. 6. mailan. Bale, zenbadakazu orduan, 11 urte, 12, 11, o zenbat? 11. 11, noiz itetuzu 12? Uztaiak 3. Uztaiak 3, bale, oso ondo. Eta, badakit asko gustatzen zaizula dantzatzia, abestia, zukaldatzia ere bai gustatzen zaizu? Bai. Bai, eta ze prestatzen dezu etxian, hola, prestatu berrezunean, hola, errez eta berezitxoen bat? Ba, asko guztaik isat almondigak itia. Almondigak itia? Ba, gaur ingo dugu almondigak, baina aplastauta. Aplastatu ingo ditugu eta hamburguesa bilakatuko ditugu. Nire aita txobak izuz esan ziten behin. Almondigaren unai, etxian neon, eta esan zina aitak, almondiga ez tezu nahi? Teintzun, ba hartu hamburguesa. Eta barroa, Eta barroa, ganon. Patata eta tomatiakin, venga, barroa. Joseba, galdera bat. Ja zuzenean hau barrura edo... Bai, oi, txikilloin, bezede. Txikillo, bai, txikilloin, pizka txikilloin. Txiki-txikin bihar data. Venga. Vale. Bueno, eta, naia, zun noiz idatzi zenion potx eta lotzei honean aizendula etorri. Nola iten da hori, beste umetxo jakiteko nola egin behar duen? Ba, WhatsAppetik idatzia. WhatsAppetikan? Baina mugikorra dakazuzu? Ez. Eta nola idatzi zendun? Ba, aitaman mobiletik. Bale. Eta, zure nahi esan, honea etortzia, sukaldatzen, baina zer zan? Sukaldatzea gustatzen zaizulako, telebistan egotia, o zergatikan, o danetik pixkan? Danetik. Danetik pixkat, bale. Bai, espresuk jartzen zuen, Josebarekin kozinatu. Bai, Etxe. Ona, asko Carlosekin ezaut eskatzeu, Carlosekin, baina Josebakin poste naiz, asko. Bueno, hemen niai naiz, dana txiki-txikiteko, aurrena xerretan nindet, guain ningoet tiretan, eta gero tira horiet dana txikituko ditut. Bueno, eta, naia, zuri ikastola jutezea, zer da gehien gustatzen zaizuna? Matematika, soinketa, ingurunea, ez dakit, zer gustatzen zaizun gehiena? Musika. Musika, ez dut esan, bale. Eta musikan, ze, abestia, dantzatzia, edo, zer, instrumenton bat, ez zeitezu? Gitarra joten dut. Gitarra jotzezu? Benetan? Oia, hope, ona. Eta ze abesti kantatzen dituzu, ze abesti jotzen dituzu gitarrakin? Ba, euskeraz batzuk guazenekuak eta gero, erderaz beste batzuk. Euskarazko baten baldezu abestuko dugu bat? Hora, Xabi lagunduko dugu abesten? Venga, ze abesti. Xabi musikeroa da, ez dakit, ze abesti gustatzen zaizu gehiena? Guazeneko hasierakoa. Bat irulau, gazen. Hori bat dakizu, Joseba. Erdizka, ni zugaldian ibiltzen naiz, da musika, ni dantzan jarriko naiz nagazu abestuko dugu. Venga. Hasiko gea? Venga, hasi, naia. Venga, bota. Bat irulau guazen. Batzuk ez gara, basakabiko ume mokoak ez. Zerua da gure muga bakarra, eta gazteak gara. Ezinakin noiz datorren udarik onena, gauzak hartuta hau entzun goazen abestera. Nastu niz. Katxira, esan dizuen nahi ez usteko, Esan dizuen. Baina, ona, oso ondo. Eta ze gustatzen zaizu gehiago, abestia edo gitarrakin jotzia? Abestia. Abestia, Eta laizter gitarra ikasten desunean, abestuta gitarra, dana batea ingozu oia gehiagi da.
Bastante. Bastante da. Nahiko. Badakit antzerkia gustatzen zaizula. Bai. Eta no, gutezia, antzerki eskola batea oso egiten dezu? Ez, oinatin eltzian iten dut. Nun? Eltzian da taberna bat, baina Vale. baitadako gauzak iteko, dantza, antzerki, eta... Lekua, arra, ez da? Osea, proposa da zuretzako, lekua, ez da? Bai, Eta zenbat bider jutezea hastian area? behin. Hastian behin. Vale. Ondo, eta beste egunetan zeiten dezu? Zaki saskibaloia, edo futbola, edo pelota, edo zertan ibiltzen zea? Eskubaloia. Eskubaloian? Vale. Eta eskubaloian, zer jolasten duzu? Eskina batian, erdian, o porterian, onu ibiltzen zea? Eskinan. Eskina batian, estremo, zatean bezala? Ona. Ni estremo nintzen, bai, eskubaloia jolasten. Nire bai. Bai, txikilla, geha irurok eta txikilla eskina, bialtzei gue, Bueno, batzutan zentral ere bai, Bai, Estremo. Orduna, abila izango izan, txikilla baino abila, guri bazterrea. Vale. Bueno, eta, geho, asteburutan ze gustatzen zaizuiti adibidez? Mendira fatia itatxokin. Aitatxokin mendira jotia. Ona, bueno, oinati alden hor perretxikoak eta topatzea aldituzue. Bai. batzutan. Nei kontatu geho nun, vale? Aita ies esan, nei kontatu jasula, vale? Dana ez du kontatuko, Ta, Xabin, zure bai jotezea perretxiko bila? Ez, perretxeko bila, ez, bueno, pasiboan urtxe pixka, bai. Igande goiztetan edo... Ez asko, baina, bueno. Igande goizetan, janeotea, izan beste musika eta geho, Ez. Hoi laro batetan. Vale. Bueno, eta Xabi, zu, dagoneko 3. denboraldia, ez da potxeta lotxekin, Bai, baizte asker pasatzen da. Eta gaur aizea, hemen naia bilen... Hori da, bere desira betetzen. Bere desira betetzen. Bai. Zek desira gehiago bete dituzu? Beste eskutitzetan, zaldi gainean ibili, Bai. goazenekoak ezagutu, goazeneko aktore batzuk iniago ginen. Vale. Eta zer gehiago, magia ikasi, beste mago batekin. Eta hau lagarrena da, zurekin kozinatzea. Bai. Ona. Bai. Bueno, hemen lehen biziko urratza dugu. Zugo txiki indezu, bota bertara, oso ondo. Vale. Zuk hauek egin ditugu prejitu, eta geldituko iak izton kurruxarik izton honak. Oso ondo aigea. Jarraitu honekin, zugin behar desuna da, Bai. hori hobeto aprobetxatu behar dago, Xabi? Baitu, Bai. Bai, tu. Hau Ja. gazta asalak entzia eta hola erdiak entzia bezala, Xabi. Bai, berdegen, baitu, hola txikinak endu. Bakarrik hori. Karo, hau zein berdek, honekin. Basura bota? Ja, baina guztak izena. Baina horiek izena, baina hau beti, beti ze plakito, honi. Bueno, ingo deuna da, erreportai bat ikustea fungo geha doz. Vale. Kozina kanaia deitzen dalekua, 100 hamburguesak ite ditue, eta guazen bertara, ea zer nolako hamburguesa prestatu duen gaurkoan. Guantxe gaude bueltan. Eguerdion, Alberto eta Goretik gea eta gure hamburgueseria aurkeztuko dizuegu. Kozina kanaia, hemen, Amaran. Kozina kanaia duela urtebete ireki genuen, hemen Donostian, Amaran, eta proiektuaren atzean Alberto eta biok gaude. Eta hamburgueseri bat nahi genuen, nahi genuen zerbait freskoagoa, modernoagoa. Eta gure filosofia zertan oinarritzen da, munduko herrialde desberdinetako janariak ekartzen ditugula. Adibidez, ekartzen dugu Mexikotik, errezeta desberdinak, Tailandiatik ere ekartzen dugu postu desberdinetan aurki ditzakezun janariak, edo estatu batuetatik. Nola ez, gure hamburguesak. Orain 9 ditugu kartan, daukagu kanaia hamburguesa, lokura hamburguesa, smoky, denak karekin, hori bai. Gustatzen zaiguka, kinu bat egiteagatik Euskal Herriari. Gure kartan aurki ditzakezu hamburguesaz gain, patatak, takoak, natxoak, baoak, denak eskuakin jateko pentsatuak dira. Kozina kanaian denontzako aukerat ditugu, horregatik dakagu hamburguesa bat oso goxua jaskoarena, beste bat veganoarena, eta ez gehaztutzen pertsona zeliakoetaz, ere ongia daukagu. Gure kartaz gain, hilabetero sortzen dugu hamburguesa berezi bat. Hemen jolasten dugu zanporekin, testurekin. Igual, adibidez, hilabete batean sartu genuen risketos, beste hilabete batean jarri genion donutxogia, hamburguesa hauei. Bueno, lokala ezagutu eta gero, gure hamburguesa izarretako bat, kozinatzeragoaz.
Bueno, gaurkoan hamburguesa lokura ekarri dizuegu, ze guretzako oso berezia den hamburguesa bat da, eta zergatik dan berezia, daramalako 2 haragi diska, 100 gramokoa bakoitza, 3 giharra darama, haragi zupua ere bai dauka. Ogiarekin jungo gera. Gurinatik pasatzen dugu eta plantxan jartzen dugu, gure patata ogia. Ogi honek dakan berezitasuna da, daukan ximurtasuna. Oso errex jaten da ogi bat da. Eta ogi hau brioche mota da. Begira, justo hamburguesa hau Albertok eginda sortutakoa da. Ondoren haragiarekin goaz. Lehenoztik atemperatu egin dugu, 2 diska jarriko ditugu plantxan, haragia, behi haragia da, 30 eguneko heltzea dauka. Gero, txedar gazta jungo da gainean, hau urtutzen utziko dugu. Bezeroen perfila egia da gehien bat izan daitekela 25 urtetik 55era, baino harritzen diguna da bezero guztietakoak ditugula. Adinaldetik daukagu igual 15 urtetatik ikusi dugu hemen jende oso heldua, 80-85 urte arte. 3 giharra iberikoarekin goaz. Hau lehenoztik sukaldatu dugu labean, temperatura baxuan. Gure etxeko mostaza saltxara botako diogu. Mostaza saltxa egiteko tipula potxatu dugu, hor mostaza desberdinak bota dizkiogu, esne gaia bota dugu eta batidora pasa dugu. Gero hau iragazi eta horrela daukagu gure saltxa egina. Bueno, ikusten dezuen bezala, hamburguesa hau haragi jalentzako egin dugu. Eta azkenik, etxean egindako haragi zukua botatzen diogu. Bueno, hemen duzue lokura hamburguesa. Badakizute, hemen itxiten dizuegu. Nun, kozina kanaian. Agur! Hau, pabikote, kozina kanaia, eharrak iteitu hamburguesak, Bai. Eta gero hor beste berezioek esan dituna donutzak indadan indakoak, Ai, ama, kunbiarko geha horrea daztatze gunen baten ez da? Bai, kungo geha, eta gaina dana eskuakin jateko, eta hola jateko, eta goxatzeko mukua. Eskerrik asko, eta urren arte, gurian jarraitu behar deu. Hemen, indeuna da, naia bukatu bitarten zuritzen, bai, hau zuritu ezo, horrekin ebai, ateako ditugu, hau geho prejitzeko chips akiteko, patatas chips, hola, kurruskariak. Eta igorri arrautza gota erdiok, honen erdila, eta baritare gatza eta piperrautza, bale? Venga. Eta hoi dena barruan dakanian, nastu inbiardek, bale? Vale. Emango izut sardezka bat dena ondo nasteko, bale? Mas ondo. Venga, hoi zure kontu, eta ni jarraitu berdet, arraian almondigan, masakin, oreakin. Eta horri bota berdio, xibuleta, tipulina, soja, eta jengibria. Bueno, eta zein bihar dugu desira horiek egin bilakatzeko? Potxetalotxera idatzi zuzenean, potxetalotx.eus/makusi. Eta bertan izango duzue, argibideak eskaera egiteko nik gero zuen desira betetzeko. Oso ondo. Eta badakizue bertan idatzi, zuen desira, egin bilakatzeko. Bueno, hemen jarraituko dugu, inbertitenan bitu, hau, zuritzeko, oso aproposa izatea bitu, jibrea. Hartzen zu goiara bat, deitezu horrela. Gustezu? Ze ondo zuritzen da? Bale. Ondo zuritzea, eta zurituta dakatenian, bitu, txortenetanak entzesezio, puntxak eta dana. Eta hola, zurituta da honian, hartzen dut berringailotxu hau, eta bertara botatzen jo eta sali. Eta listo. Bai. Kiston usaila daka, Gustatzen altzaizu usaila hau, Jengibrea sali altzea. Kolonia mateo, ez da? Iri gustatzen altzai. Bueno. Ena izozo gozale. Ni amorratu anau. Egia zen asiren igualtzek egin beste gustatzen, meukio, bizi jugartze jo, bai, ala izate. Bueno, eta zuei, ze gustatzen zaizu jatia? Zer da zuri gehiena gustatzen zaizuna jateko? Amaman arroza. Amaman arroza, zuk ez dakizu ez erre. Ira. Amamanak gauza asko ingoitu osonak, ez da? Baina gehiena arroza gustatzen zaizu. Vale. Eta aitana ze gustatzen zaizu gehiena aitak iteuna? Aitan arroza. Aitan arroza. Baita, Eta amatxok iteuna? Puria. Puria, bai. Arroza gogorra teatzen zaio, edo zer gatatzen amatxon arrozak. Bueno. Ikatxi da, Mar. Purea hau. Bueno. Eta Xabi, zei gustatzen zei gehien jatia? Niri takuak. Takuak, Bai, takuak gero edo zer sartu hor, guakamolea, barazkiak,
petxuga, bai, guztia, eta gero barrura. Eta gero barrura, Bueno, saltzaren bat, hori hori da. Saltza berzima Hori da. botako jok, ezta? Bai. Eta barrura. Vale. Bueno, potxe eta lotxen temporaldi hontan, ze gauza gehiago topatuko ditugu saioan? Ba, behira, bakoitzak gauza berri bat dauka. Izaskunek edukiko du kutxa misteriotxua, hor umeek sartuko dute eskua eta ea zer dagoen barruan. Eta gero potxe eta lotx tailerrera bidaliko ditugu, eta tailerren erakutsiko digute gauza ezberdinak egiten, sortzen gero eskulanak, gero etxean egiteko. Aurrek eta gurasoekin. Ona. Bai. Eta zuk, nahia, jarraitzen dituzu asko orduan potxe eta lotxa asko gustatzen zaizu, ezta? Bai, Vale. Eta ze gauza gehiago egiten dituzu, ze gauza gehiago gustatzen zaizkizu, eta telebistan ikustia. Guazen badakigu, potxe eta lotxere bai, ze gehiago. margotzia. Margotzia gogo dezu? Bai, Ona, eta ze margotzen dezu? Zer da gehien gustatzen zaizuna? Zeiten dezu, nolako margo motak dituzu? ba, normalian animalixak. Animaliak? Bai. Baina nola, animali bat ja marrasten dezuzuk animalia eta guzti? Bai, Benetan? Eta ze animalia? untxia. Untxilla? Epa. Ona. Zeharra, eta nola marrasten dezu untxi bat ondo, a ber. Untxia marrasten dezu, zeiten dezu, aurpegia bakarrikan, gorputz guztia, o... Gorputz guzti. Azena joa jaten, o zerrekin, o belarra, o zerura beira, o nola egoten da, untxi hori? Azenarioa. Azena joakin? Ez asko gustatzen zaitu untxi, azena joa. Horregatik da, kai han bista ona. Eundoko bista, kai, azena jo asko jateguelako. Astua bezala. Hala da. Bueno, hori ze, ja listo akak, ez da, Xabi? Ni listo, hemen masa guztia. Vale, a ver zelan Egina. gehiago zekaten iri ematia. Vale, nola hori oso ondo naztueken? Bai. Eta nik hemen ja, nasketa egiteko dena presekaten, ire emango jatau, eta hik Venga. naztukoek, vale? Oso ondo. Vale, azkenengo hau emustu bat isket. Eta nahi azuk, zer motatako margoak erabiltzen dituzu marrazkio egiteko? Akuarelak. Akuarelakin, Ope, ze ona. Eta hori zere bai, ikastea joten zea noa baitea, edo Bai. nun ikasi dezu, bai? Eta nola egiten dezu? Ez que nik zure edaiakin egiten nun beti, hau ignazteko, bale, Xabi? Dana. Egiten nun, untxiba jarri izpiluan, gero oztoba gainean, eta hor marrazten nun, untxia ondo, eta gero marrazten. Zuko laite zure bai? Bueno, Batzutan bai? Eta bestela nola egiten dezu? Hartu gola eta untxia margotu? Bai, Eta akuarelakin zaila da, ez da? Teizu eroritzen beraka eta hola? ez. Ez? Zein berde, gorren, hastu indek? Eskerrak ire zuzendari hortxoken. Eskerrak ire zuzendari hortxoken. Vale, holdek hamburguesa arragilana, vale? Oso ondo. Eta hori dek arraian. Inberdek nahaztu, vale? Vale. Venga. Oso ondo. Hau dakak hor, hau honea, hau kanpora. Bestean akendu goia paretik bazpare, eta? Hobeto. Ondo. Ez que hemen gaur esan deun bezala nahi zenba jende dago hemen atzian, Eta danagadi, eta zugaldaria urduri, eta zuzendariare bai, Zu bakarrik gaitza dana ondo iten. Gu hemen hanka sartzen, Xabi eta Joseba, meka txila mar. Bueno, haure listo, hore hau indadakau, oire bai, bueno, utxiaz gain, ze gauza gehiago margote dituzu, ez dakit paisaiak edo arpegiak jendianak edo danetikan edo ze. Bai, Bai? danetik. Eta gehiena zerrekin goxatzen duzu. Paisaiak. Paisaiak iten? Eta ze paisaia egiten dituzu? Ondartza jutezea eta zarauzko ondartza itezu? O beti oinatin mendila, oze? Ba, danetik apur bat. Baina geixen ondartza. Gehien ondartza, Ze ona. Eta nunko ondartza jutea oinatiko bat? Ez dakit, Odebaldea jutean, Zumai alden gelitzean, zarautzan etortze zaten. Ba, dako tetxia zarautzen. Ha? Jo, Ze ondo. Ona? Nik ez dakat oinatin eserrez. Ha, eta zuk nire herrian bai? Ze morro, no? Eta ze tortzen zea, udaran, edo asteburutan, edo giro ona eguzkia ikusten unean, zarautzaldea tortzen zea, oze? Bai, Ze ona, eta ze akuarela eta guzti ekartzen dituzu? Bai, Ze ona. Ai, ama. Bueno. Zan bat patata egiten aizea, Ze txukuna izan egiten, oso ondo. Eta hi? Bueno, ni... Vale. Hobetu dut. Listo. Oso ondo. Gatzik ez dio botarre, eta? Ez. Baina ez dio botako, bakizu zergatikan? Soja bota dio. Eta soja zer da? Oso gatzatu da. Orduan, horrekin utziko dugu, bale? Vale. Bueno, Xabi, eta aurten potxe eta lotxek ikuskizun berriak, ez da? Ze topatuko dugu bertan? Bai. Estrenatu geno justo oin dela hilabete, martxoan. Bai. Eta, bueno, bosgarren ikuskizuna denez, 9 urte egin ditugu,
Ba, izango da, Xabi Zaunek eta Izaskunek organizatu dute hor festa berezi bat, omenaldi berezi bat potxetalotxentzat. Eta hori prestatzen ari diren bitartean potxetalotxa agertuko dira hor muturra sartzen. Eta guk disimulatu egin beharko dugu, ea nola ospatzen dugun omenaldi hori beraiek konturatu gabe. Vale. Hori izango da ikuskizuna. Bai. Bere entzat omenaldi. Sorpresa, sorpresa erra hor, hori ezta? Bai. Oso ondo antolatuta, bai. Eta ikuskizuna nola sekak izena? Ba, lagunekin topa. Justu egin dugu, diskan, agertzen dira Euskal Herriko paiaso ia guztiak. Bai. Parte hartu dute, hori, omenaldi berezi bat denez. Eta, hori, biliko gara, bi arpustula ezkaon. Eta hemendik aste batzutela, Azpeitin eta Tolosan eta horrela ibiliko gara. Vale. Bai. Azpeitin nahiko gertu gelditzen zaizu, Laskao, San Goierri da junberrea, baino, Azpeitira igual, sarrerak, igual hori nere ametsa da, Zer? Bertako sarrerak lortzia. Zer, laska, kontzentratuta nengoen, Joseba. Lasai, kontzentratu. Vale, gelditu, bestela arrotu ingozu. Vale, listo. Eta ja, hola, nahi gonaztuta da. Igual nire desiera bat da, sarrera pare bat eukitzia. Eskatu, nango eskizun. Idatzi mianet, ez da? Ez, zuk ez idatzi. Bueno, idatzi niri zuzenean eta listo. Noa idatzi bertan horatze altzea. Bai, potxetalotx.eus/makusi. Vale, ondo aiai, ondo. Bueno, lagunak, hementxe lan asko indeu, behitu zenbat chips dazkaun patatak pregitzeko, patata normala eta patata gozua. Honekin hamburguesatxoak behar ditugu, honekin arraianak eta aragilanak. Eta hemen irugi jarra xigortzen nahi geha. Gero hueltan, inbiar deuna da, maionesa prestatu, haue pregitu eta hamburguesana pregitu. Baina bitarten jungo geha, beste erreportai bat ikustea, bale? Bai, ondo. Zehazki jungo geha Elika zentrura, eta han beti ikasten gaude. Ea gaurkoan zerrekin datosten. Guazen bertara. Kaixo, Iraia Gomez naiz eta gaur Elikan gaude. Hitz egingo dizuet hamburguesei buruz eta nola prestatu behar diren osasun arazoak ekiditzeko. Hasteko, hamburguesak definituko ditugu, ezta? Hamburguesak haragi produktuak dira, haragi xehetuarekin egindako produktuak eta gatza, espeziak eta ere bai beste elikagai daramate. Gaur ekarri ditudan hamburguesak ohikoenak dira. Adibidez hau txalaren hamburguesa bada, beste hau oilasko hamburguesa bat eta hau nahasketa bada. Oilasko eta espinakekin kasu honetan. Hamburguesen prestaketa arriskutsua eta haragi xehatuarekin dagoelako eginda. Eta haragi xehatua oso arriskutsua den elikagai bat da. Horregatik da oso arriskutsua. Arrisku hori nondik datorren argi eduki behar dugu. Hiltegian gertatzen diren prozesuetan, batzutan haragi garbia, hiltegian gertatzen diren prozesuekin gainazalea kontaminatu alda. Animaliaren larruazalarekin, edo esteetako mikroorganismoekin. Gero, haragi hori, harategietan zehatze prozesua sufritzen du, eta prozesu horretan gertatzen dena da, haragia zatitzen dugula, eta zatitze prozesu horretan kutsatzeko azalera handitzen da, eta horrekin mikroorganismoak edo bakterio patogenoak azalera gehiago daukate ugaltzeko. Prebentzioa salmenta puntuan hasten da. Egiaztatu behar da, hamburguesak salmenta puntuan hotzean daudela. Eta gero, hotskatea ez dela apurtzen. Ez dugu inoiz jan behar gutxi egindako hamburguesa bat. Hasteko argi eta garbi eduki behar dugu hamburguesa bat ez dela xerra edo filete edo txuleta bat. Osorik kontsumitzen diren piezak gutxi eginda kontsumitu aldira, beti ere kanpoaldetik ongi kozinatuta badaude. Beroak, gainazaleko mikroorganismoak hiltzen dituelako. Egosketa ez da soilik energia termikoaren transferentzia elikagaian. Beroarekin lortzen duguna da mikroorganismo patogenoak hiltzea. Hau da, listeria, E. colia eta salmonella akabatzea. Adituen gomendioa, hau da, 70 gradu 2 minututan kozinatu hamburguesa. Eta zelan jakin dezakegu hamburguesa ondo prestatuta dagoela? Zatitzerakoan zati gordinik ez dauka, hau da, zati larrosak ez dira agertzen eta xukuak garbiak direlako.
Bueno, hauek izan dira gaurko gomendioak, eta, bueno, eskerrik asko Elikara etortzagaitik, eta hurrengor arte. Hau, Pairaia, eta mi esker, aholkuengatik. Egia esan, gaur egun, ohituta gaude, gordini jatea, arraiak ebaikio eta gordino jateitugu, gero anizak izak diala, eta bakteriak diala, eta histori diala, eta tripako mina etortze zaigula, egia esan, lehenotana ondo perjitze zuen, pila, eta guain, patata tortilla, Mekatzi lama. Guain nahi dugu, dana gutxi inda, arrautzare bai, xamurra tortillana, ni leheno iten nun gazta tarta, guain itegue gazta tarta batzutan, eta erdila eroritea erdikua. Ez dugu, ze hona puntuan, nik horiten duen, lanian, eta izeko kiston bronka botatzen zen. Eta kendu ite zuen tarta. Zeratikan, arrautz hori ez da iritsi 60 graduta, ez da kuajatu. Ez bada kuajatu, bakteriak balin badaude hor daude bizirikan. Eta egia esan, gauzak inberdia ondo zukaldatu, gordinien nahi badeu jan arraia inberda izoztu, eta protokoloa mantendu behar dia, gero gaitzak ez etortzeko. Zeratikan, leheno hemen gordina etzan ezerre jaten. Eta guain hola, sushi eta holako gauza gordinekan jateue, baino haiek izoztu iten du edana. Eta guk ez izoztu eta ez prejitu. Eta hamurrezagin berdina, hamurreza eta gorri ja barrutik anda. Leheno hamurreza gorri eta jaten da saltxitxar ez, beti ondo inda. Bueno, eskerrik asko, eta guain inbiar deuna da, hori. Gauza horiek ondo prejitu, ondo izoztu, eta ondo kudeatu, denok fuerte oteko, ez da? Hoi da. Salda hala. Bueno, gurian jarraituko dugu. Hementxe, inbiar deuna da, aurreatu deuna da, erreportea ikusten, maionesa prestatu dugu, bale? Eta maionesa, ere bai arrautza gordina daka. Horregatik esaten du garrantzitsua dela, eseotia, berotan, eta garrantzitsua da, zatik bestela bakteriak igotzen dira, eta gaixotasuna ez dutzea. Guin deuna da hemen, maionesa ziapiakin, sojakin, eta olioakin, eta arrautzakin. Eta hau inbiar deuna da hemen eman, bale? Baina gainetik ez, Xabi? Bale, leheno jarrakin diziak eta. Emango izutena da labana bat. Hoi da, bale. Ingo kenaiki erditi moztu, eta erdilai ingo dio gazta eman, eta horiek erabiliko ditugu aragiantzako. Eta bestia emango jo soja maionesa, eta erabiliko du arraiantzako, bale? Ing moztu, eta zuk igurtzi, bale? Emango izu goia da txopare bat, behitu hemen, bitxikilla dazkaten. Eta bat eman, hau, nasu behitu. Buelta batzuk eman hola pixka krematzeko. Buelta batzuk eman puntxuan jarri, eta puntxuan dakaunian, gero hemen emango jo. Alde baten, da bestia, bale? Eta utziko ditugu. Hemen, lau. A ber. Bale, utziko ditugu, hemen, lau. Eta beste platenontan beste lau. Bale? Bale. Hemen utzi gaztakin, eta hemen maionesakin, bale? Venga, hoi zuen kontu, eta hemen ni jungo naiz prejitzen bai txipsak, hemen arrautzak egin behar ditut, eta hemen hamburguesak egiten jungo naiz. Bagoaz, txerek itxarrak. Bueno, eta itziten jarraitu behar dugu, bale? Bale. Bueno, potxe eta lotxek diska berria atea dige bai, ez da? Bai, ikuskizunarekin batera. Eta hortxe, Euskal Herriko paiazo askori eskatu diegu parte hartzeko. Eta hortxe daude, Tomas, Pontx, Txorroskillo, Pritxeta Porrotx, Marimototx, hor paiazo asko, eta hortxe elkartu gara, eta Amerika kantu. Zen pailazo elkartu zeate hor. Bai, ez tekizen bat, baina Ia herri, ez da? Pila bat, eta hortxe, gehienak bertsuak dira horreko ikuskizunetakoak, baina gero guztiok batera egin dugu kantu berri bat, eta kantu berdinean guzti batera besten dugu, eta geratu da, ikaragarri. Bai. Eta horren bideoklipa baldao. Noski? Bai. Ona. Lega duzu ikusi. Noski, guazen ikustea. Aldao jarri. Guazen bertara. Venga, guantxe gaude vuelta. Egiten dut lagunekin topa, kantartean zaldi erregeta sota, urrez pata bastota nola eskopa, gustura egiten dut lagunekin topa. Ze ona, Ikusi duzu? Ai, ama, hoi ezin dugu galdu, Ona, eta dizkaia salgai dao. Salgai, bai. Ikuskizunetara etorri eta hortxe, erosi. Vale, ona. Ikuskizuneako sarrerak ekarri berdizkiak, Eskatu eta nahi duzunak, amarro, okei. Erosiko izkiago, erosi berbadia, erositeia, hola da. Doain erresa da gutia, hemen patu inbiar da, zuen martxan jarraitzeko, ez da? Bai. Zenbat izango gaina, merke izango dira sarrerak, ez da? Bueno,
udaletxean arabera, ez? Vale, Jartzen vale. baituzte posterotan, ondo. Ez da batzuk 10etan. Hartzeko, hori, ez da asko. Bai bata eta bai bestia. Alda, listo. batu zure etxetxuan diru pixkatuko zu, ez da? Bai. Gordeta olako gauzetako, ez da? Hombre. Edo zertako gordetzen dezu, txulapikoan dirua. Txutxiak erosteko. Beka txilamar. Ai. Txutxiak amona, eskatu behar zaio. Hori zuretzako, bilardia, dirua zuretzako, gorde dezu. Baina bai, txutxik erosteko ere ondo da. Bueno, hauek ikusi zuen, zeituan iten dira, bota, berua ikutzen duenian, ia inda daude. Eta gero hemen ja, ostutzen dianian, ja, kurruskari gelditzen dira. Vuelta, eta kanpoa. Eta nahia, zure paiazoi guztokoena zein da? Izaskun. Izaskun, Epa! bale? Izaskun, bale? Eta ziten du izaskunek. Ba, asko mobiken da eta dantza asko. Dantzari, oso dantzaria da. Identifikatuta sentitzen zea behakin. Eta celebrakei asko ite ditu. Bai. Paiazua normalean celebrakei asko ite ditu, Bai, izaskunak ere, bai, denetari gertatzen zaio. Denetari gertatzen Beti gauza txar guztiak izaskunen zen. Benetan? Beti. Hori itzaizu iguala inbeste gustatzen, ez da? Baina parre arazte izu orduan, ez da? Bai. Eta oso dantzaria da, ze dantzan bote ditu? Hip-hopa edo euskal dantzak edo nolakoak ite ditu? Danetik apura. Danetik iteu? Bai, ondo moldatzen da. Ona. Bai. Bueno, hemen patatak martxan dazkau, hamurreza martxan jarri behar ditut hemen, Bestela, ez eski ingo danak, Vale, behatuko deu. Nola zoazte horrekin? Listo! Itxura eharra. Bueno, eta potx, ez alda zure irakaslea antzerkikoa. Bai, Bai, Zu potx deitze jozu? ez, Nola? Josu. Bere izenakin, ez da? Vale, ikuskuzunetan potxita, baina bestela Josu da, ez da? Irakasle Bai. bezala. Eta txitsua da, ondo portatzea? Bai. Ze erakutzizkizu, ze gauza erakutzizkizu, Ba, antzerki gintzan, jakiten, improvisatzen gaizki urteten bada. Hori oso garrantzitsua da, nik hemen hori askotan ditete bai, Kroketa erretzen bazai, tak, buelta matet jot. Hala. Tak. Amonako laitezune bai, nire txian, Zu inoiz eraldezu kroketa bat hartuta azpitigan erreta. Uski. Ez? Bai, Gertatzeia. Eta nola, ze trekina, igual ez da ondo, igual antzerkian zaude, eta ez da izu ondo ateatzen, da, zuk inventatu itezu, ez da? bai. Eta, ze muskoa ze inventatzen. Ondo, Ondo? Vale. Eta nahia, guantxe, ze antzeslanekin zaudete esku artean? Badakit urte bukaeran beti zerbait antzesten dezula, ez da? bai. Ba, aurten gabitziken antzerki bat pasauin jala benetan, ba, antzestuta guk oinin ja. Osea, benetako historia bat? Benetako historia bat. Una, benetan norbaiti pasata o zui pasata? Bai, benetan pasata. Zuri? Ez. Beste norbaiti. Vale. Eta oso tristia da, barregarria da, nolakoa da antzeslan hori? Danetik apur bat, bueno, ba, bukaeria, ba, apur bat tristia. Nola izena? Ez nola... Ez dako izenik, da, ez dauka? historia bat baden bateri pasauxako lan. Izenik gabe. Izenik gameko antzeslana. Eta antzeslan honetan dantza itezue, ere bai itzen iten dezue, ozen ba gauza itezue? Abestezue? Ez, abestu ez. Abestu ez. Eta ze egiten dezue orduan, noltza gaine igotzen zatenian. Ba, berba eta antzestu. Vale. Beste. Eta zenba lagun igotzen zate, zenba zaudete antzeslanian? 7 edo 8 lagun. 7 edo 8 lagun. Vale. Zenbat urte zoaz ja hor antzesten? Edo aurten da horrenengo urtia? 4 urte noi. 4 urteia? Jope. Eta adibidez lehengo urtean zein zen duten? Ba, zan misterio bat, Bai. katu bat, ba, desaparezuik ezala, eta... Katu bat? Katu bat. Vale. Eta, ba, gero agertuik ezan, eta lapurtu ebena, ba, kartzelara bilan. Eta nola egiten zen duten katuarena? Pertsona bat zen? edo? Ez, pelutxia. Bale. Pelutxetxo batekin. Ona. Eta antzeslana, nun topatuko deuz, Oñatin bertan edo nun? Bai, oinatin. Oñatin, Jo beharko dugu, Joseba? Beharko dugu ikustea, ez da? Eta goxatzea eta ondo pasatzea. Bakizu arrautza hau irikitzeko arrezkotxo, ez da erreza izaten. Arrautza hau irikitzen da nian, irikitzezu, eta gehienetan zapuztu. Eta, bueno, olioan bian joan, baina behitu, hor nola dakaten olio berua, hemen dikan erabiliko ja. Hau pregitzeko, behitu, hemen botako dugu horra, goiadaka bat, eta bi, bale. Eta, hola puskatzen bazu, tak, eta botatzen bazu, ia beti puskatu itea gorrengoa. Orduan zeiten dio, behitu, Puntxa sartzi dut hemen goian txapela mosten diot horrela, teiten diot, behitu, tak, txapela iriki. Eta txapela irikitak atenian, Vale. egiten dut.
xap, eta arrautxatxu egiten dugu, bale? Bale, Berezia, zeatikan. Hola iten bazu, hartu eta iriki, beti buskatu itea. Hain txikila da, eta hor du nola sartzen digu labana. Puntxa sartu barraino, txabela gendu, eta venga, beste arrautzatxo bat. Honek ez du nahi atea, bai, atera da. Beste bat ingo dugu ere bai, eta horrenen guai ateatzen hasi behar naiz, Bueno, goaz arrautzekin, ai ama, hirugarrena botatzeko, aurrenen guai da. Bueno, eta potxe eta lotxen, hor bada ate magiko bat, ezta, Xabi? Eta martxan garraitza aldu, no? Agote ate hortatikan. Bai, demoraldi honetan ere badago, bertan sartu eta edo zin lekutera joan zaitizke. Nereak, gure, saioa aurkezten duenak, bidaltzen digu, leku diferentetara, espa batera, edo baso batera, edo nahi duzun lekura, ez zaitizke. Eta, zuk aukeratzen duzu, o nola dijoa historia? Kontago gondo. Normalean berak aukeratzen du. Adibidez, nik zerbait behar badut, ez dakit, arrautzak. Hor bidaltzen hau denda batera erosteko arrautzak. Edo nahi dudala, nunbaiten, itxasora joan. Venga, itxasontzi baten agertzen zara hor txegiok, eta listo. Bai. Eta, noi edo nork aldu ate horta jun, edo ez dakit, hitz magikoak bihar dia, edo zein bihar da ate horta jun alizateko? Koordenak sartu eta listo, hor ireki egiten dut, eta Doraemonen ate magikoa bezala. Vale, ona. Bueno, bani joa beste arrautza duen bila, nola goaz horrekin? Listo. Enseño, Txapelan ebai eman, vale? Bai, txapelan ebai, goian da beian, xamurrak ingoitugu gaur. Eta bueno, dana prestakau lagunak, beitu, hemen imiarretena da, guain ja vuelta mandiletela, lau pusketetan ningo detau, bat, bi, hiru eta lau, gazta gainean jarri, horrela xe, horrege gainetikan igurtziko ditugu guantxe, arrautza bekateako ditut, eta guantxe gatoz plateraratzea. Pixka dana txukunduko deu, eta guantxe jarriko deu dana, mai gainean, bale? Venga. Ai, ama, ze gozeia, eta ze itxura hartzen ari dana. Patatak hemen sartu ditugu eta batatak prejituta gatza pixkatekin. Arrautza prejetzia bukatu ditugu, hemen jarri dugu irugiarra, aragilan amurrizan gainean, da jarri txapela bortxe, bale? Osondo. Venga, ni ingotena da hemen arraian atea, eta zuk nahiak jarriko jozu hauei arrautzatxua gainean, bale? Bale, emango izut hauz, honekin moldatuko zea? Bale, jarri hor. Osondo. Arrautza jarriko zu gainean, bakoitzei bat. Bale? Osondo. Bale, Bueno, ze prestatuko zu zure urtebetetzetan, lagunentzako? Hamburguesa. Hamburguesa, ona. Patata chipsak iztonak ingo dituzu, ezta? Ikusi zu zer erreziten dian, Bai. Fin-fina moztu, zuri gailuakin, da gero, oliotan pregitu. Hori bai, oliota botatzen zunean pixkatatzea egin, Ez bota urrututikan, Gertutikan bota, baina batzea egin. Bestela horrek txerprestina botatzitu. Ze gauze harrekin ditugu, ai ama. Guain hemen jarri behar ditugu. Venga, zue jarri nahi bazue. A ver, jarri. Txandaka edo nola? Bat, hola jartzen dugu. Hau, txapela. Bueno, espiko da, baina txapela, zela galiko. Zau, buioka. Venga. Hoi da, txapela jarri, eta bueno, jarri txukun, bale? Osondo. Bueno, eta, ostiralero, a berri kontatu, Xabi, atal berria. Ostiralero, makusin atal berria, potxita lotxena. Ikusi hor, primera masatuko zu, Bueno, eta nahi dunak ebai, bere desio eskatu dezake bertan, ez da? Hori da, eatzita listo, nik beteko dut, lasai. Ondo. Bueno, launak, hemen ikuste zue, gaino bitu ze gauza polita, Takatan, Nahi zuna atzo. Xabi, mi esker zurire bai, naia, eta a ber, esan txekoi zerbait, txekoi, o laguntxoi, o irakaslei, edo zerbait bota, hemen? Botaten datzuet hemen lagun mauan eta, ikasle mauan. Izu potolo bat anantzako, ez da? Ez ondo. Asko maite zaituztegu agur lagunak, hemen gelditzela gaur egun ikusi eta hamburguesa gaten, Zuk, arragilana. Nik ere bai, arragilana. Nik ere bai, bat eta bat. Agur.